etorri, ez gaude konforme saio berri ontara, gaurkoan Bidasoaldeko talde bat dugu, anai batzuk dira, eta Fufu dute izena gero argituko digute. Egunon, aurkeztu zuen burua? Bakaixo, ni Xabi naiz, Fufuko bateria jolea. Egunon, ni Aritz eta gitarra jotze dut. Eta guk behintzat Fufu deitzen diogu. Bai. Fufu. Baina, ez dago oso definituta ere ezakit nik. Nahi eran, erabili. Eta zer, nondik atera duzu izen hori? Bueno, da anekdota, esan duzun bezala, Naia Garabiok, eta anekdota familiarroa da. Gutako batek txikia zenean, sartu zitu natzak entxufe batean, eta, kalambrea eragintzion, eta galdetu ziotenan ze gertatu zitzaion, erantzun izan zen Fufu. Bai, artean orainik etzekien gu bietako horrek, etzekien orainik hitz egiten, justo hitz egiten zuen, eta horrela espresatu zen Fufu. Eta, anekdota hori gogoratzen edo, korritu zitzaigun taldeari jargen izaiokela izen hori. Bai, hortaz aparte ere gu biok taldean bi izanik, Fufu, pixka bat, silaba errepikako horrek, paseukan zentzu estetiko bat ere. Bikaina, Ez nuen uste olako zerbait zenik. Nor zen, eskua sartu zuen anaia? Ez dugu hortan sartu nahi. Misterio lako utziko dugu. Ez dut, sumindura honek agirean utzi duela zein izan zen. Bai, argi da baino. Ez dugu esango. Hori da. Ni bentsat, Xabi, zure ibilbidea ezagutzen dut, baduzu ibilbide luze bat, talde pilo bat, gure bideak gurutzatu dira, sarritan, eta pixkat konta eguzu zure ibilbidea gero zurekin aritz. Bueno, nik duela, ez dakit, 15 bat urte edo, esango nuke, basua jotzen hasi nintzen, eta hasi nintzen talde batean deitu genuena Apostasia. Zela, heavy metaletik hurbil zegoen zerbait edo. Gero talde hori bilakatu zen Kail, eta metalaren beste aspektu batzuk ere jorratu genituen. Eta horrekin batera ere Big Brown Beaversen bajua jo nuen. Bai, nik uste nuen Big Brown Beavers aurretik zela. Apostasia zen aurretik. Bai. Eta, horre egiten genuen punk rock melodiko xamar bat. Frijol Mustards, zen hasieran edo alako ni oraindik horrez nengoen, baina Mustard Frijols edo lako zerbait, bai. Gero ni sartu nintzen, eta egin ziren hor egokitzapen batzuk. Eta horita gero, bolada bat egon nintzen talderi gabe, baina lagun batzuk hasi ziren jotzen, eta Pekotza United deitzen ziren ordurako, eta ziren abeslaria, gitarra, eta bazegon bateria jole bat, limoi, baina, utzi zuen, edo total ni ensaio batean azaldu nintzela, eta bateria jotzen hasi nintzen, eta horra hasi nintzen bateria jotzen, gaur arte. Eta talde bat ahaztu zaizu? Dedik edo diken kantari izan zinen, bai. Bai, nuen oso ondo egiten, eta igual horregatik komititu nahi izan dut, baina egia da, Jiken abesten nuen. Jik. Da bide zituenean, bai, zeren taldeak izenez aldatzen. Bai, evoluzionatu zen. Bai. Eta, orduan instrumento guztietan ibili zara? Gitarra ezek? Gitarra falta zait, bai. Bai. Eta, Pekotza Unitekin disko pare bat, edo maketa eta disko bat, kaleratu zenuten? Bai, ala da, lehena homonimoa, Petruska Rekordsekin aterata. Bai, zerbait esaten dit izen. Bai, hain zuzen zurekin grabatu genuen. Eta bigarrena eszeptizismoaren poltronatik. Da Garate estudiotan, eta? Bai, Martxel Arkarazorekin grabatua. Eta Kailekin maketa bat ere? Bai, disko bat atera genuen. Baita parte hartu genuen Bidasoatiak bildumetan, bai. Eta Big Brown Beaversekin ere disko bat. Beste bat. Gero Big Brown Beaversek izenez aldatu zuen. Bai, ni ordurako ez nengoen, baina orain ez dut izan esan nahi zanka sartuko dut. Lakora. Bai, olako zerbait. Bai, eta baitare kantu batzuk grabatu zituzten. Bai, kaleratu ez zirenak. Hori da, ordurako ez nengoen ni. Eta Jikekin ere grabatu genituen, baina ez ginen argitaratzera iritsi. Zepena. Bai. Entzun gabe. Bai. Garaionak, haiek. Good old times. Bai. Eta zuk Aritz, zure ibilbidea ez dut ezagutzen? Ez, nik esan ez dut horrenbesteko bueltarik eman edo, garai baten, nik
gitarra, unibertsitate garaian iritsi zen nire eskutara 3 soka zeuzkan gitarra zar bat eta lagun batena, eta arkutzita basi nintzen pixka bat jotzen. Eta gustu hartu nion, eta, bueno, geroztikan beti izan da bide lagun, baina, bueno, handikan urte asko pasa ziren, nik, bueno, zerbait publiko aurrean edo jartzea usartu nintzen arte. Eta izan zen proiektu erdi akustiko bat edo, eta, bueno, egiten genuen musika zen, bueno, country alternatiboa edo americana edo horrelako, bueno, musika lasai xamarra edo. Eta hor, bueno, Big Finger zen proiektua eta zenbait kontzertu eman genitu, batez izaten ziren formatoak ala albidetzen zuelako taberna txikitan, eta bueno, zuen asko iraun ere, baina, bueno, hor denbora bat eman genuen, eta gero izan zen ondoren, Xabirekin, bueno, bilduta elkarrekin zerbait egitera animatu ginen unea. Ikusi dut gitarra polit bat, ekarri duzula, eta aipatu didazu, alako gitarra bitxien zarela? Bai. Izan, bueno, horin, Squire Supersonic bat dela uste, nago ziurri zen azurain. Baina, bai, egia da, bueno, lehen komentatu izut, Fenderren estiloa gustatzen zait, estetikoki, baina baita ere gustatzen zait gitarra bitxiak. Bueno, zakit, beti gustatu zaizkida, ez? Dan elektroak eta olako pixkate badukatela pintaje itxura hori, baina horren baitan ere itxura bitxia. Eta justo, bueno, gitarra hau iruditzen zait oso berezia dela. Bueno, oinarrituta dago Hendrixen argazki baten. Bertan, uste dut, Jaguar bat jotzen naizela, baina ezkerra izanik alderantziz hartuta zeukala eta hortan oinarritu zen modelo hau. Ezkerrentzako gitarra duzu eskuinean jotzeko? Bueno, horrela dago sortua. Alderantzizko formarekin. Hori da, bai. Gero gaina uste dut, ez dakit nork, baina ezkerren batek erabiltzen dula zuzen gitarra hau. Bueno, irudi batzuk aurkitu daitezke. Itzegin dugu zuen ibilbideaz, gitarra politari buruz, eta orain sartuko gara Fufu taldearekin, eta badituzue lan batzuk kaleratuak, ikusi dut, badituzuela olako EP-ak egiten dituzue, eta konta eguzue pixkat nola sortzen duzue, ezin da zuen sortzeko modua? Bai, bueno, atera ditugu lau disko formatu, bueno, estetikoki formatu antzekoan edo, bakoitzak 4 kanta dituna, esan dezakegu tetralogia bat osatzen dutela, eta hau hasi zen, momentu batean pentsatu genuen graba genezakela guk geure kabuz zeo zer, eta momentuan aukeratu genitun 4 kanta. Bai, nik uste dut momentu hartan izan zela gainera grabaketa bat izan nahi genuela pixka bat ezagutzera emateko eta horrekin kontzertuak lotu alizateko, eta ordune sortu genuen lehenbiziko diskoa, Lerdea. Helburu horrekin, ordun bilatu genuen zeintzuk izan zitezken, alik eta, bueno, grabatzak gure kabuz gainera eta horretikan esperientziarik izan gabe, bueno, lan bat eskatzen zigun, eta esan genuen, nola izan daiteke, kantako puru minimoa, baino erakusteko alik eta gehien gure estiloa edo zein den. Eta eraberean repertorio ere pixkat izan zedila egiten genuen arekiko adierazgarria edo, bueno, laburpen moduko bat momentu hartan. Gero gustatu zitzaigun formatoa edo, eta erabaki genuen beste 3 hildo hortatik jarraituta beste 3 argitaratzea. Eta gero etorri ziren, ondo esaten dituan, eskuak, labanak eta erroak. Iaz 2023an argitaratutakoa. Oiek dira EPN izenak, izenburuak. Eta zer eskaintzen duzue? Zuek grabatzen duzuela, ez? Bai. Zeu edo etxean egineko lanak direla. Bai, ala da. Bueno, ez beste zergatik, ez? Gure denborak eta kontuan izan da, uste dugu... Emaitzak onak dira. Eskerrik asko. Bai, ez... ditugun denbora mugekin eta geratzeko zailtasunekin, hori izan zen guretzako errezena. Bai, bere momentuan, bueno, hori ikusten genuen estudio batera juteak, eskatzen zula denbora bat eskaintzea, eta, bueno, momentu horretan
gure beharren arabera, ba, ikusten genuen egokiagoa zela gure kabuz egitea, gure ritmora, eta bueno, ba, hori, estudiera joan behar izate hori, ba, muga bat izan zitekela momentu hartan, ez? Eta hori izan zen pixka bat arrazoia hasiera baten. Disko numerikoak edo dira, digitalak, edo fisikoak badaude, ere? Fisikoan ere atera dugu. Gainera, bueno, kaxak guk geuk moztuta, diseinua ere guk geuk egina, estampazioa ere. Compact disc formatuan. Bai. Bai, Hala da. Eta zer eskaintzen duzue musikalki? Gero ikusiko dugu, baino, ea zein den zuen azalpena edo. Definitzea, niri behintzat kostatzen zait, bai. Sentitu gabe zela presuntuosoa izaten edo. Ez borregatik da galdera trampa da. Saia delako, bai. Baina ez dakit, esan genezake post-hardcore, noise, rock, toke psikodeliko batzuekin nolako terminologia. Ziran ez ginen ausartzen hortan bustitzen eta esaten genuen roka egiten genula. Baten bat etorri zan esan ez, haizu zuek ez zuzue roka egiten. Eta, bueno, orduan saiatzen gera pixka bat gehiago afinatzen. Eta, bai, Xabik izan duen bezala, ba, igual post-hardcorearen ere mugan, baina, bueno, inoiz ez gara ere itxiek izan edo estilortara mugatu edo, orduan, ba, bueno, bete ere noiz popa edo egonda beti baita presente nik uste gure zaletasunetan, eta bueno, agertzen dira zenbait elementu, bueno, hori, estilo konkreto batetik aldentzen direnak. Bai, nire ustez, post-hardcorea bada, baina badire hor eskutuan azpian dauden elementu anitz. Gero publikoak edo entzuleak epaitu dezala. Esan dezala. Eta, bueno, zuen instrumental luzeak dira eta hitz motzak eta pixkatez zerri buruz hitz egiten duzue edo zer nahi duzue adierazi? Bueno, ez dakit, askotan izaten da, unean ateratzen dena edo. Ez gara letrista bereziki onak, esango nuke. Baina, bueno, saiatzen gara gure baliabideekin aldugun egiten, eta unean sentitzen dugun hori adierazten edo ateratzen. Badaude letragian, ez dakit, ipuin absurdo modukoak, gero beste batzuk agian gehiago adierazten dutenak. Bai, batzutan ere eszena bat edo, holako irudiak edo ageri daitezke abestietan edo, dut uste ere zer oso konkretoa esaten dugunik. Baina, bueno, iruditzen zaite zenbait irudi zaitezkela iradokitzaileak edo. Badago kantu bat harrikada bati edo egiten dut. Bai, harriaren ostikada ipurdian. Harriaren ostikada ipurdian. Hori ona da. Epixat, juten da, nola harriak ez duen begirik, bueno, orduan nola garatzen dituen beste zentzumenak eta... Bai, surrealismora jotzen dugu igual. Harriak ez du begirik. Hori, badakizue, 80. hamarkaden hasian bazegoen Irungo talde bat. Harrita zur deitzen zena, holako zerbait esaten zuena. Harriak ez du begirik, ez dut goratzen bigarren zatia, baina... igual zu kontzienteki etorri zait, bai, etorri zait, bapatean. Bueno, eta gaurko kontzertu hontan, bueno, hori aurretik, nola entzun daitezke zuen kantuak, edo nola kontaktatu daiteke zuekin? Kantuak entzuteko Bandcampen dago aukera, elbidea da fufubandcampa.bandcamp.com, eta bestela gurekin kontaktatzeko posta elektronikoa dugu, fufuposta@gmail.com. Gogoratzeko erraza? Bai, fufu eta gero zer nahi duzu. Eta zerbait gehiago. Bueno, eta gaurko kontzerturako zer eskainiko diguzue? Bueno, kontzertutan badugu guk joera bat dela, saiatzen gara kantuak alik eta konpaktuen jarraian jotzen, eta hori da gaur ere prestatu duguna. Eraz, 5 kanta izango dira, okerrez banago. Bai, ez dakit bloke bat prestatu dugu, eta bueno, ez dakit, saiatu gara ekartzen, zuzenekotan ere egiten dugun moduan, zanote, publikoarekin zuzenean jotzen dugunean, olako lagin txiki bat, ordu laurdenekoa, baina energiarekin, eta
bueno. Erakutsi nahian, zakit, 3 ordu laurdenetan egin ohi duguna, ordu laurdenean mugatuta. Trinkotasunez. Hori da. Ongi da. Mila esker etortzegatik. Zuri, Aitor. Eskerrik asko zuri. Eta orain zuekin, fufu! Eskamotilak, jaunet andereak, piztia eta zomorroak. Abor! Jabor! Gabon! Eta izan ongi etorriak! Ikizkeriaz betereko ikuskizun honetara! Zapalduak eta zapatzaileak gaude. Baina nor da zapatzailea eta nor zapaldua? Beraz hauta ez da zue. Lerroaren zer aldetan kokatu nahi duzue.
bizirik, beraz ez du ikusterik, baina ikustu horregatik, garatu ditu beste zentzumenak, hobetu zala dituen ahalmenak. Ardiak oso entzumen ona dauka, aditzen durruneko zakurren zaunka, usaimena ez da inongo mauka. Usai baitezake haien kaken kiratxa, baina besotan kekin egiten dudantza. Bere besoki hartxuekin hartzen bazaitu lepotik eta eragin, ezingo duzu ez arnasik egin. Zangoekin aldiz jasoko duzu agian, harriaren ostikada ipurdian. Harriaren ostikada ipurdian, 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 harriaren ostikada ipurdian.
Esker mila Fufu Irundar taldeari haien proposamena eskainirik. Eta gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzaren alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, mundu garbigo bat, bizine genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gazte, ez gaude konforme, gaztegera gazte, ez gaude konforme.